Aupa lagunok, bueno, irutxulokoitzako lagunek eskatu didate kontatzeko nola biziko dudan aurten nik aste nagusia. Esan behar dizuet, aurten sare sozialen bidez jarraitu beharko dudala aste nagusia. Zergatik, ba ez nagoelako Donostian ez Gipuzkoan ez Euskal Herrian. Hemen nago, Mesegalen. Mesegal da gure amaren jaioterria. Eta txikitan, pentsatzen nuen Afrikan zegoela. Zeren ikasi genuen eskolan, ba Afrikan bazela herri bat Senegal izeneko atanastu egiten dituen. Baina ez gaude Afrikan, ez. Estremaduran gaude, Kazereseko iparraldean hain zuzen ere. Sare sozialen bidez jarraituko duta aste nagusia, baina uzten badidazue kontatuko dizkizuet pare bat xelebrekeri hemengo jaien inguruan. Izan ere, bueno, hemengo jaiak oso bereziak dira niretzako ere, zeren hemen hainbeste udara pasata eta urtzaroaren zati handi bat hemen pasata, ba, bihotzaren zatitxo bat hemen dakat, Kazeresen. Beaz, guazen. Pino Frankiadok badu ibaia, hemen txikusen dezuten ibaia. Eta azken hiru urteetan egiten dute hemen Barkas Lokas izeneko ekitaldi bat edo ekintza bat. Nik esango nuke piraten abordaiak zerikusia izan duela ekintza honetan. Izaten da, ibai honetan egiten dituzte kuadrilek eta egiten dituzte txalupat desberdinak eta karrera bat egiten dute, laserketa bat hemen dikan hasi eta ibaiaren amaier arte. Eta sariak ematen dira, eh? Hemen badago kompetibidade punto txiki hori eta ba, hori originalena eta azkarrena. Baina bueno, esan bezala, nik uste Donostiako piraten eragina hemen ere nabari dela, Pino Frankiadoko jaietan. Bueno, eta hemen ere, hemengo festetan ere badago musika, eh? Piratei ja argitaratu dute musika egitaragoa zein izango den, eta hemen ere, Pino Frankiadoko festetan, ba izango dira, hainbat kontzertu edo ja izan dira. Adibidez, bueno, hemen txea ikusten dezue, Sandoval Show. Hauek izaten dira, eta hemen beste bat ere, Bahia Blanca Orkesta, nire, dira, kartela, gutxi gora bera, hemen txea ikusten da, hemen txea taldia, denak aztia, denak oso pozik. Eta bueno, hauek izaten dira gutxi gora bera, horrelako, bueno, han traketxe edo izango zan bezala, ba, denetari jotze dute, bersioak eta kuriosoena izaten da batzutan etortzen direla kamioietan. Hau da, eszenarioa montatu beharrian, ba, kamioiak hartze dute eta eszenarioa kamioia da. Rock cambron estiloa, baina esango nuke musika mota ez dela antzekoa. Ikusten duzu hemen Bahia Blanca, hemen Sandoval Show, eta hori gaur ere izango dugu rock musika, rock kontzertua, Rockin Pino, hemen inguruko Extremadurako hainbat taldek joko dute eta huxe, hemen Pino Frankiadon ere musika dagoela, baina hori ezagunena edo horrelako orkestak izaten direla. Bueno, ba Pino Frankiadotik Mesegal ondoan dagoen herritikan, agur bero bat, ondo pasazten hausia eta gogoratu, izan pirata, izan bihurri eta helatua ekarri. Beka, hala, aio!